Gertaera ikaragarri baten berri eman behar dizuegu. Desastre hutsa. Segulako desgrazia. Izaten dira egun txarrak, makurrak, kalendariotik borratzeko modukoak. Horietakoa da gaurkoa. Eta hemen energiaz betete ebili gaituk hola eta pena. Brum. Baina informatzea, etorri geha. Eta baina altxe india. Bai? Eta ez da beste erremigi gehatzen, alkain. Hau kontatu inberdi hau. Bai. Munduko komunikabide guztiak horri buruz aidia. Bai? Kontuatuko zineten. Telefono mugikorretatik ezin daitzein, lineak saturauta daude, eta gobernuek gizarteari tinko mantentzeko deialdi egin diote. Kontazake horren. Hau da albistea. Tuterako herriak ez daki 2016tik aurrera nork kudeatuko duen jota eskola. Beldurgarria. Jarri berriz karraxia, favorez? Eta hori gutxi balitz, data horren ostean ze gertatuko den ez du azaldu nahi izan Tuterako kultura zinegotziak. Hau alkain, hau ikaragarriak, hau onartezinak. Baldakik zenbat eta zenbat jenderen ilusio, zorion da bizipoza zapuzten den egoera jasan ezin honekin. Esate bateako, jotarik kantatu ezin badute, ze musika klase kantatuko duen mendik aurrea argazkian ikusiko ditugun jota eskolako neskamotila hauek. Esan, David Bisbal, Monika Naranjo, baina Melendi kantatzen hasiko aldia. Okerrago, jotak utzi eta piano klaseak hartzen hasi behar aldue. Beste ura bezala, nola zanba? Richard Clayderman. Richard Clayderman. Ez, hau onarrezina da. Eta Tuterako helduei inork ez badie jotak behar den moduan kantatzen erakusten. Jode, ze kantatuko eta bernetan moskortzea nien, Asturias patria querida, el vino que vende Asunción edo okerrago. Karaoke batera junta La Puerta de Alcalá. Ahí está viendo pasar el tiempo. La Puerta de Alcalá. Hoi kantatzen hasiko aldia, hoi ezin da onartu. Dios. Baita, horregatik, zehoze inberra dago. Nazio Batuen Segurtasun Kontseiluarekin premiazko bilkura bat, zehoze inber da. Bazekit, galartza. Zer? Casting bat. Itizkine sukaldari hobenak eta dantzarik eta artista ikonenak aurkitzeko castingak. Factor X, Operación Triunfo, La Voz, Masterchef, alkate egokia topatzeko castinga ere bazeo. Alkate egokia? Ze esaten nahi ez, no, alkate? Atzo bertan, galartza, Esperantza Agirrek, Bilalba herrirako alkate zintzo bat bilatzeko kastina egintzin. Zer lezenteatu? Ez ba? Bilalbako alkate izateko. Bai. Eta egia da, epai maita guzti. Kastin horiek guztiak egin baituzte, zehatik ez egin beste bat Tuterako jota eskolarako zuzendaria bilatzeko. Tuterako jota eskolarako zuzendaria bilatzeko kastina, alkain. No, kargu eharra, kurrikulumean jartzeko. Batxilergoa daukat, auto giratzeko baimena, jakiak manipulatzeko karneta, eta jota zuzendaria naiz. Ta gehiago esango dia. Telebistarako sekulako programa izango litzatek. Jota eskola baterako zuzendaria bilatzen duen talent showa! Claro, Faktor X izan beharrean, Faktor J. Bai, eta Operación Triunfo izan beharrean, Operación J. Masterchef izan beharrean, Master J. Barinada da gure jefeetako bat. Apunta, Faktor J. ETV bateko urrengo talent showa. Tuterako J zuzendari izan nahi duzu, apuntatu zaitez Faktor J. Bai, apuntatu zaitez eta jarraian ikusiko ditugun J kantarien zuzendari bilakatuko zara. Jendia desiatzen dago. Eskolako zuzendari izateko doaiak erakusten hasi dira Tuteran, Nafarroan, mundu guztin, denek zuzendari izan nahi dute. Ni Steven Seagal nahi eta, Tuterako jota eskolako zuzendari berria izan nahi du. Nik egin behar nuen orain nire pelikula berria, ostikadak aurpegian lau, baina ikusita hemen dagoena, isilduko naiz pizka bat entzuteko,
eso, gloria pura, amigo. Utxiko de dena, nere karrera, nere pelikula, nere... que beharrezkoa da jende honi soluzio bat ematea, eta benetan nik uste dut pertsona egokia izan eitekera, nere bagaje guztiagatik, nere curriculum guztiagatik, la J y yo izan gara uña y carne, vamos, como el culo y la mierda, vamos, como pizza al culo, vamos, izan gara, betia ni, nere txikita ni, ahí en Montana, pues zeiten genuen, pues Buffalo kakatu, eta Jota kantatu, horrela pasatzen genuen guztia, así que, bueno, venga, que me animo eta ni izango nizela, venga, Gerard. Baina, nork, zeinek lortuko du. Hautagai asko tuterako Jota eskolako zuzendari izateko. Mira. Bueno, arratsaldeon guzti hori Munilla Gotzaian nahi eta gaur oso gai garrantzitsuari buruk hitz egin behar dugu. Biblian dator, hainbat eta hainbat apostolu eta komentatu indute eta neri dagokit orain erantzun bat ematea. Baino lehenengo galdera dator. Mesede nahi dezunian egin galdera. Munilla Gotzaia, mesede, izu izan zaiteke tuterako Jota eskolako zuzendari berria, mesede, behar zaitugul. Bueno, esaten didazuna Jainkoak ala nahi baldin badu, egin beharko du. Hau ja esan zuen San Pablo, en su epístola de San Pablo a los carlagurritanos. Eta goratzen zaretek, argi eta garbi esan zuen, mesede, eskatzen baldin badute zuzendaria izatea Jota eskola batena, zue baietz esan behar duzue Jainkoaren izenean. Eta neri baldin badagokin nik egingo dut, eta listo, bai, ni izango nahi, bai, Munilla Gotzaia izango da urrengo zuzendaria. Hautagai asko eta lastima postu bakarra. Baina, ez etxi, aizkide, zuere izan zaitezke tuterako Jota eskolako zuzendaria. Arratsaldeon guzti hori, ni naiz de Tudela de toda la puta vida, así que tortxe baldin bada, herrikoa ez den norbait izatera, Jota eskolako zuzendaria, lo fileteo, lo envaso al vacío y se acabó, así que kontu ibili, argi ibili, ni izango nahi, urrengo zuzendaria y se acabó. Y se acabó, cojones! Gora Nafarroko Jota! Gora! Eta gora tutera! Zerik esaten zigo hori ez ezkoa. Bueno, tuterako Jota eskolarako zuzendari berria aurkitzeko talent show berria. Faktor Jota. Aurki ETV baten. Barinaga, azkar, muitu. Claro. Tele5koak enteratu baino lehen. Aitena, kopiatzi zuek eta. Kopiatu, nana.